Ondola, no? Bai, egoaldila asko goxatu du, momentu honetan haizea asko gutxiago da, euski pixka batera atera du, eta bueno, gu hemen gaudenetik begiratu Uharte ingurura eta olatuak ere lasaiagoa dira, eta bueno, nik uste dut, 6 bat minutu hauetan asko lasaitu dula, ez? Guain, hori, kortak izan duna, hemen hori egia txanda batetik besteako referentziekin, hauek denak eguraldi bera daukate, eta bueno, eguraldi berdintasun honetan hori jo erakusten ari da, indarra gehiago daukala, ez? Hortxe da, Orioko kanpa, Txiki Larrañaga patroi. Hau ere tente jarrita. Trainerua leku egokitik eraman aian. Eta bi jardunaldiko denborak, aurreneko ziaboga hori kontutan hartuta. Oriok 30 minutu eta 34 segundo, ia 35 segundora San Pedro izango litzateke bigarren, Trintxerpe hirugarren 37ra, laugarren Kostape 42ra, bosgarren Donibaneko 49ra, eta seigarren Donostia Arraun minutu eta 24 segundora. Eta jakingo aldugu zer dioen Jose Luis Quintanak. Jose Luis, arratsaldeon. Hau ere adi ez da telebistari begira, estropada polita ikusteko hemendik behintzat. Bai, polita, estropara, bai. Zuen borroka norekin dugu, gaurko honetan inunpekin? Ez, gure estropara, gure borroka lehorrean izan du gaur. Gaur ikusten nahi danez gure kuadrilla aberoain poparean zeitu duten, baina gure borroka lehorrean izan du. Eta horrek eragin baldu gero uretan egin behar den lan horrekin? Nola ezpa. Jendia lehenengo gauza atzo borte betan bera bota estropara. Gaur ez dira respetatu atzoko kaleak. Gainea lehenengo kalea tokatu, nolango za jendia, txol lur jota. Dena den, ari dira beren lana egiten eta lehen ziabogako denborak esaten digute lana ala ere zerio ari direla egiten. Bai, arranloari dituk eta barrengo ze hori emango dute, baina burua beto gilen ez da egongo. Hau zer konponduri? Zer konponduri? Ez, gaur etziok zer konpondzik. Papera desente egin eta listo. Ezkerrik asko, Luis. Bale, ez da zergatik. Aldeak handiak dira Jaun Andreok, Orio aldea areagotzen ari da. San Pedro dator bigarren eta uste dut hirugarren lekurako lehia horretan gauzak estu direla Kostape eta Trintxerpeko ilunberen artean. Zer iritzi duzue, nola ikusten dituzue Pasaiko bi ontzi hauek? Bai, oraingoz irudia hori da, badirudi Kostape lehenengo kaletik Trintxerpen aurretik datorrela, ez? Ezan bain erdi pare horretan olatu polit batzuk hartzeko gai direla ontzi guziak, eta bero hor nortzuko hobeto erabiltzen duten indarra hori, ez? Dudarik ez dago hori jo aurretik datorrela eta lehen aipatzen genuna, ez? Lehenengo igandeko 10 segunduan aldia daukala eta hori pixka bat zaintzen datorrela, ez hori jo. San Pedro bigarren dator eta arazoak ditu Ramon Erostarbek, hori iruditzen zaigu behintzat. Trintxerpe ilunbeko patroiak, Kostape ere ondo dator aurreneko kaletik, 5 segunduko atzerapena zuen Trintxerperekiko Pasai Donibaneko ontziak, baina oraintxe bertan nahiko parekatu dira Trintxerpe eta Kostape. Gogoratu, euneko bakar baten aldea izan zela aurreneko jardunaldian bi ontzien hauen artean, baina bandera hemen dago jokoan Jaun Andreok. Oriok, hirugarren urtez jarraian irabazi dezake bandera, 10 segunduko aldea du aurreneko jardunalditik, eta gaur alde handiarekin dator aurreneko leku horretan. San Pedro bigarren da, Trintxerpe hirugarren eta Kostape laugarren, oso ondo orain Trintxerpekoak olatu horren gainean. Lehia polita hirugarren leku horretan. Orio gogotsu, indartsu, benetan ondo, Jose Luis Korta. Ekiarri ondo, eta guazti olatu gaine. Horrezto baita paporiare arrastak amango legoa, no? Hori da, bandere hasita eta gairik geho bainoko bentak aldio. Oan gainez barrun zartu dia horreztak inungo bindurrikan. Hemen digan barrua diskuatzen da beste 10 segundo, no? Ikusi da zedeun bai du, no? San Pedrok amore eman du eraba. Amore eman du San Pedrok, Oriok sekulako aldea lortu baitu. Eta atzetik amore eman nahi ez dutenak Trintxerpe eta Kostape dira. Olatua oraintxe bertan utzi du Kostapek, hori bera hartu beharko du aurretik doan Trintxerpek. San Pedro aurrera xeago dute eta erabat aurreraturik Orio. 19 minutu eta 15 segundo oraintxe. Minutu erdi bat pasada hemen gure referentzian Donibanekoekin, minutu erdi bat Orio aurretikan. Irutzen zait Donibanen deun bekiliko dira, Trintxerpe eta Kostape eta be. Eta hemendikan barrua irutzen zait beste 10 segundo penduko izidola
hori jo dikoan bezala. Bat, Ziaro BJ, Burba, Luren da bestia dikoa berriz, dana bultzakoaren jo bezala, no? Ingo du, kutxora guk esan dut deun o azkarro ingo du. Alaxe da bai, Jose Luis, Erkizia, Baserri, erabat jota San Pedro gure aurretik pasa direnean, San Pedro jota esaten genuen, eta erabat joan egin zaiolako hori jo. Bai, joan egin zaio, eta bueno, kortak esaten zuna, hori jo guain dijoa ikusirik lehen daukan abantaia, eta orain atera diona, bueno, errematatzea dijoa, posible balin badu bilarkoare txikituta usteko, bilarko estropadarako, ez? Eta hemen, bueno, olatu pare baten aldean doaz, eta nik dut ikuskizun ematen ari direla Trintxerpe eta Kostape, lehenengo eta bigarren kalekua, ez? Trintxerpe daramazki olatu pare baten alde aurretik, orduan, batek usten duna besteak hartzen du, baino ia abantail hori mantendu egiten da. Bandera hori ora joango da, 3. urtez jarraian, amaitu du hori lana, 20 minutu eta 19 segundo. Jose Luis Kortak esan du, 20 minutu eta 20 segundo inguru ibiliko zirela. Hortxe dago horiok egin duen denbora, San Pedro izango da bigarren, eta ontzi hauen denborak ere kontutan hartzeko modukoak izango dira. Ez da oraindik irudietan agiri, hor dira San Pedro tarrak. 20 minutu eta 40 segundotik gora San Pedro bigarren. 20 minutu eta 41 segundo. San Pedrok egin duen denbora. 3. posturako lehian Trintxerpe eta Kostape. Trintxerpe izango da 3. Trintxerpek 20 minutu eta 43 segundo. 20 eta 45 Kostapek egin duen denbora. Gauzak argi